Kaixo ikasleak, bigarren puntua ikusiko dugu. Tarte gorakorrak, beherakorrak, maksimoak eta minimoak. Gure egoera bi motetan banatuko ditugu. Funtzioa ematen badidate adierazpen bakar batekin edo zatika definitutako funtzioa ematen badidate. Goazen lehenengoarekin. Gogoratuko dugu ze hau iaz ikusi zen. Pentsatu ematen digutela funtzio bat eta bere adierazpen analitikoa. Orduan egingo dugun lehenengo gauza izango da definizio eremua. Eta hemen izan ditzakegu hiru egoera. Edo R osoa da, edo R ken zenbaki batzuk nik deitzen diedala arazo puntuak, izan daiteke bat, izan daiteke bi, edo gehiago, edo tarte bat dela. Tarte bat bada, izan daiteke edo irekia edo itxia bi zenbaki muturretan, edo izan daiteke baita ere irekia minus infinitun eta gero zenbaki bat, edo izan daiteke zenbaki bat, eta gero plus infinitu, edo zein egoera baina tarte bat dela. Orduan, zer egiten genuen? Aztertzeko tarte gorakorrak, beherakorrak, maksimoak eta minimoak, bide hau egingo dugu. Hartzen dugu funtzioa, deribatzen dugu funtzioa, eta lortuko dugu f' isa. Horren ondoren, egingo duguna da, hartu lortutakoa, eta berdin 0 egin. Horrela sortzen dugu ekuazio bat. Ekuazio ebasten dugu. Eta atera daiteke soluzio bat, bi soluzio, hiru soluzio, soluziorik ez, edo zein egoera posiblea da. Hori egin ondoren, egingo duguna da hartu zuzen erreala, aztertuko dugu f'-aren ikurra, eta zuzen erreal honetan jarriko ditugu. Hemengo arazo puntuak edo muturrak. Eta jarriko ditugu baita ere aurreko ekuazioan lortutako soluzioak. Orduan horrelako zerbait era daiteke. Eta begiratuko dugu f'-aren ikurra, hau da, honen ikurra geratzen zaizkigun tarte hauetan. Horretarako hartuko dugu tarte horretan dagoen zenbaki bat, eramango dugu isara f', eta ikurra aztertuko dugu. Ikurra bakarrik interesatzen zaigu. Positiboa ateratzen bazait ikur hori, orduan nire funtzioa gorakorra izango da. Negatiboa bada, izango da beherakorra tarte horretan. Horrela hartuko dut hainbat puntu, tarte bakoitzaren puntu bat, eta ikurra begiratuko dut. Eta horrela geratuko zait horrelako eskema bat. Noski, hemen gerta daiteke izatea, hemen bezala 4 puntu, edo gerta daiteke hemen edo R bada ez geratzea arazo punturik, orduan horiek ez ditut jarri behar, ez badaude ez ditut jarriko. Hau ebastean gerta daiteke ere hemen ez izatea punturik, hauek dakate izena eta dira puntu kritikoak, hau da, hainbat gauza gerta daiteke. Nik lortzen ditudan puntuak jarriko ditut. Ez baditut lortzen, ez dut jartzen. Hori daukadala, orduan ondorioak aterako ditugu. Zeintzuk izango dira gure ondorioak? Bueno, esango dugu, gorakorra dela, non ikurrau positiboa gertatu zaigun. Kasu honetan, eskema honetan izango zen, minus infinitutik isa de batera, bildu, hemen beti bildura, hemen daukagu baita ere, tarte positiboa, beraz, isa bat, isa de bi, bildura, eta hemen daukagu beste tartetxo bat, isa de bi, isa bi, irekia. Beti hauek irekia. Beherakorran gertatzen da? Ba, non negatiboa atera zaidan ikur hau. Kasu honetan, izango da, isa de bat, isa bateraino, bildura, isa bi, plus infinitu. Horrela, adierazten ditut tarte gorakorrak, eta tarte beherakorrak. Orain, eskatuko digute baita ere non kokatzen diren maksimoak eta minimoak. Maksimoa izateko, nire funtzioa pasatu behar da gorakorra izatetik, beherakorra izatera. Puntu horretan, isa bi kasu honetan, hau izango da maksimo bat. Baina maksimoa emateko, gogoratu, hemen izango dugu isa bi. Baina, koordenatua lortzeko, egingo dudana da hartu isa bi, eraman hasierako funtziora bere balioa ateratzeko. Hau da, lortuko dut, edo aterako dut, f isa bi. Minimoak egiteko gauza bera. Minimoa izateko nire funtzioa pasatu behar da. Beherakorra izatetik gorakorra izatera. Eta puntu horretan minimoa gertatzen da. Horrela jarriko dut dela, kasu honetan,
isa bat, F isa bat. Eta gauza bera, balio hau lortzeko hasierako funtziora joango naiz. Zer gertatzen da adibidez puntu honetan? Gertatzen dela da lehenago da gorakorra eta gero da beherakorra. Baina puntu hau da arrazo puntua, hau da hemengo bat. Hemen ez dago funtziori, beraz funtzioa ez badago ezin da izan. Horregatik, definizio eremuko arazo puntuak ezin dira maksimoak edo minimoak izan. Eta horrela, aterako dut tarte gorakorrak, beherakorrak, maksimoak eta minimoak. Pentsatu, gure funtzioa forma bakar bat izan beharrean, hau da formula bakar bat izan beharrean, zatika definitutako funtzioa dela. Kasu horretan, nire funtzioa izango du honelako itxura. Izango da F isa, berdin, eta gero giltza bat ikusiko dut, eta honetan izango dut hemen adierazpen bat, nik G deituko dio dela, eta hemen honelako zerbait, isa txikiagoa beste balio bat baino, eta bestea ni pikin egingo dut, baina irukin, laukin berdin egingo zen. Eta hemen isa handiagoa edo berdina isa M baino. Hemen, berdinketa izan dezakegu batean edo bestean edo inun. Orduan, ez zebez egin baino lehen, aztertu baino lehen, tarte gorakorrak eta beherakorrak, begiratuko dugu ea isa hemen jarraitua dena ala ez. Zergatik, ez bada jarraitua, orduan hor ezin da maksimo edo minimorik egon. Horregatik, honi erantzuten badiot, ezetz, hor ezin da maksimo edo minimo izan. Eta baietz bada, izan alda. Naiz eta mugan deribagarria ez izan, gerta daiteke hor maksimo edo minimoa izatea. Baina jarraitua izan behar da, izan ahal izateko. Bueno, hau egin ondoren, egingo dudana da aurrean bezala, hau da, deribatuko dut. Honen deribatua egiteko, deribatuko ditut zatiak besterik ez. Orduan hemen izango dut G' isa, eta hemen izango dut H' isa. Eta hemen egingo duguna da berdinketa egotekotan kendu. Horrela egiten duguna da funtzioaren deribatua. Orain lehen bezala egingo dut deribatuak zerora berdindu. Baina gauza bat ezin dugu ahaztu zatika definitutako funtzio batean. Eta da, ze funtzioa bizi den nun begiratu behar dut. Eta hori oso garrantzitsua da. Horien ezango izuet zergatik. Nik jarraitzen dut, egiten dut G' berdin 0. Eta ekuazio hau ebasten dut, lehen bezala, suposatu ateatzen zaidala puntu bat. Eta gero hartzen dut bigarren zatia, dela H' isa eta berdintzen dut 0ra. Eta horrela ere, suposatu ateatzen zaigula beste puntu bat. Ez ahaztu, inoiz, ze zonaldean zaudete, ze ikusi, isa bat hau ez badago bere zonaldean, baizik eta dago beste aldean H-en bizi den lekuan, nik puntu hau ez dut jarriko. Noski, ze ez dago kio H-eri baizik eta G-eri, eta ez dago bere eremuan. Gauza horiek kontutan hartu behar ditugu, denbora guztian ni zatika definitutako funtzio baten barruan nagoenean. Orain lehen bezala, egingo dudana da zuzen erreal bat, eta kokatu behar ditut puntuak. Hemen begiratuko dut F'-aren ikurra, berdin, baina izango dut nonbaiten nire muga. Eta lehen bizi da G, eta gero bizi da H. Orduan, hemengo gen agertu bazait soluzioren bat bere eremu barruan dagoela, orduan jarriko dut, bestela ez dut jarriko. Gero, H-en lortzen baditut puntuak, baita ere bere eremukoak jarriko ditut, bestela ez. Konturatu baita ere, G eta H izan daitezkela arazo puntuak. Hoiek ere jarriko ditut, baldin eta bere eremuan dauden. Beraz, denetarik gerta daiteke hemen. Labur biltzen, ze puntuak jarriko ditugu. G eta H-ren definizio eremuko arazo puntuak. G eta H-ren puntu kritikoak. Hoiek baldin eta noski bere eremuan dauden. Eta beti jarriko dugu baita ere, muga naiz eta ez izan jarraituak gu jartzen dugu. Ondorian bai kontutan hartuko dugu, baina oraindik ez. Orain begiratu behar dugu G eta H-ren ikurrak bere eremutan noski. Hemen negatiboa bada izango da berakorra,
Positiboa bada izango da gorakorra, negatiboa bada beherakorra, noski hemengo puntua hartzen dudanean, ordezkatuko dut G'. Gero muga pasatzean, ordezkatuko dut H'. Eta horrela jarraitzen dut, negatibo, beherakorra. Positibo, gorakorra. Negatibo, beherakorra. Eta lehen egin dugun bezala, ondorioak aterako ditugu. Non da gorakorra? Hemen tarteak jarriko ditugu, lehen jarri ditugun bezala. Honetan oinarrituta, berdin honetan oinarrituta. Horrela badut eskema nik esango dut. Kusi hemen maksimo bat gertatuko da, ezta? Ze pasatzen da gorakorra izatetik beherakorra izatera. Eta maksimoa non den aipatzeko, esango dut, daukala isa bat eta G isa baten. Hau da, G ordezkatuko duz da bere eremua. Hemen ikusten duzue beherakorra izatetik gorakorra izatera pasatzen dela. Orduan esango dut, minimo bat gertatzen dela, isa bi, H isa bi. Beti kontutan hartutan ze funtzioan nagoen. Ze gertatzen da mugan. Pasatzen bazait, beherakorra izatetik gorakorra izatera eta jarraitua bada, orduan esan dezaket hor minimo bat lortzen dudala. Pasatzen banaiz gorakorra izatetik beherakorra izatera eta jarraitua bada, orduan esango dut maksimoa dela. Ez bada jarraitua, da isa arazo puntuetan gertatzen den gauza bera. Ezin da ez ebez izan. Naiz eta funtzioa ez izan deribagarria. Mugan, puntu hori izan daiteke maksimo edo minimoa. Ze definizioan maksimo edo minimotan gezurra badirudi ere ez dago deribatua. Orduan horrela egingo zen zatika definitutako funtzioa izango balitz. Orain, ariketak egin behar ditugu.